Nekazal merkatu gardenek igoera bizi dute azken urteetan kontsumo moduekiko giza kontzientzia handiagotu denean. Iruin herrian egoera hau errepikatzen da. Testuinguru honetan Bizilur Euskal Herriko nekazarien elkartasuneko kontsumo taldeak ekoizle eta kontsumitzaileen arteko harremanak errazteko bideak sustatzen ditu. Miriam Motxotorena Bizilurreko kidea da. Merkatu gardena da azkenean antolatu genuen merkatu bat da, eta nahi duguna da sortu konfiantza bat eta gardena denez transparentzia bat kontsumitzaileekin. Dira gure produktuak, guk ekoiztutako produktuak, eta zuzenean saltzen dituguna kontsumitzailei. Orduan, beraiek kontsumitzailei azaltzen diegu nola ekoizten ditugun gure produktuak, non ze jatorria daukaten, eta ze ereduan edo ze forman lantzen ditugun. Nekazari txikiak gera, gure ekoizpena dira, ez dugu erosten, denago da gurea eta guk eraldatzen dugu. Orduan ere aukera dago ezagutzeko hasiera-hasieratik gure prozesu guztia. Eta horrela, merkatu hauekin zuzenen etortzea saltzea kontsumitzaileei ematen digun aukera azaltzeko nola ekoizten diren, ze diferentzia daude eta nola egiten ditugu produktu horiek. Merkatu garden hauekin eskatzen duguna edo errebindikatzen dugun gauza da prezio duin batzuk nekazari eta baserriendako. Baita ere, saltzeko momentuan kontsumitzaileek ere erosteko aukera aukitzea ere prezio justu batzuk behar dute izan, ez? Eta orduan pixkan merkatu horrekin egiten duguna da bi norabideetan prezio justu batzuk kaleratu, ez? Bai guretako, gure lanaren truke, eta baita eskaintzen ditugu produktu osasuntsu batzuk prezio justu batzuetan kontsumitzaileendako. Onuragarria dira, ekoizle txikia dira, ekoizle txikiak gera, Nafar osoan zehar sakabanatuta gaude, merkatu hauetan erosteakin edo gure produktuak kontsumitzeakin egiten dena da, bertan guk aukera daukagu bertan jarraitzea bizitzen, ez? Eta landa eremu bizi bat mantentzen. Landa eremua bizirik iraunteko behar dugu han ekonomia sortu. Eta herrietan parte edo importante bat da nekazaritza. Gero eta nekazari gutxiago gaude, ze junda pixkat intensifikatzera eta industrializatzea, eta gure eredu txiki honetan produktore labore izateakin eta gure produktua konsumitzen mantentzen gera lurraldean. Eta pixkat guk egiten dugun lana da hor lurraldea mendiak eta kudeatu forma egoki batean, ez? Ingurugiria zaintzen, herria zaintzen, kultura, ondarea eta gauza asko egiten ditugu han bizitzeakin. Eta gure produktuak konsumitzen, hortan ere zuek kontsumitzailean laguntzen dezute gure produktuak edo gure landa eremua mantentzen. Gaztaren adibidea prozesu osoa zein den, lehenengo ardiak erabiltzen dira mendin, hor estali behar dira arrakin, eta gero ardia umatu behar duen. Umatzen duenean ardia, asuria egiten du elikatu, ardia esne horrekin, eta asuria hilabete batekin egiten duguna da saldu haragitako. Eta ardia jarraitzen dugu jeisten. Esne horrekin egiten dugu gazta. Ardiak jeisten ditugu egunean bitan, goiz eta arratsaldez, eta horrekin egiten dugu gazta. Gazta egiteko 4-5 ordu ematen ditugu gazta egiten, eta gero gazta normala edo gazta normala, hemen ezagutzen den gazta ondu hori, pasa behar du 2 hilabete gure etxean saldu arte. Eta 2 hilabete hori pasata ja hasten gea gure gazta saltzen. Ze desberdintasuna, gure merkatuan etortzea edo erosten duena ziurtatuta dauka ekoizleak garela, ekoizle txikiak, eta transgenikoik gabeko elikagaiak direla. Eta hori diferentzia, eta bertakoa dela, bertako produktua Nafarroko ekoizleak gera, eta hori ziurtatzen duzu. Beste merkatu batzutan, ez dakizu ze ereduan ekoiztutako produktua diren, nola landu eta nondik etortzen diren,
eta ez dakigu ere nork ekoiztutakoa den, ze formatan, dagoen hor lan baldintzak ere bai, hor lanean daudenak, eta baita ze forman ekoiztu diren. Eta nor dagoen horren atzetikan eta nongoa den produktu hori. Geingenekoa etxarri aranatzen sortutako etxeko produktu eta salmenta zuzeneko enpresa bat da. Horren banaketa sistema ezagutzeko asmoz, Jesi Rubiorekin hitz egin dugu, Geingenekoako langilea. Geingenekoa da etxarri aranazko enpresa bat, da enpresa txiki bat, familiakoa dela. Eta gero gaude baita ere batzuk kanpokoak, Iruñakoa, Lakuntzakoa, Ultzamakoak eta hori. Eta guain dela 15 urte dago montatuta Gaztandegian, baina behiakta hori familiakoa dira, lehengoa ja dago jarritata dana. Eta poliki-poliki dena joan da hunditzen, eta lehen zoden behia gutxigo, guain ja daude gehiago. Hasieran bakarri bili ginen gazta egiten, eta guain ja egiten dugu gazta mota ezberdinak, egiten dugu jogurrak, gazta fresko, eta esnea baita. Eta banatzen dugu dena Euskal Herrian zehar. Kontrolatu ditugu prozesu dena. Gu egiten dugu etxean behiaren bazkaria, egiten dugu dena, egiten dugu belarrak, lastoa, egiten dugula artoa eta dena. Eta baita ere gu elaboratzen ditugu dena. Egiten dugu dena gure Gaztandegian, eta baita ere salmenta zuzenduta. Dakagu kontrolatuta prozesu osoa. Poliki-poliki hartu behar ditugu ohiturak aldatzeko gauzak, eta baita ere kontzientziatzeko lehen gauza gu, etxetik. Eta gero pasatzeko gauzak bezeroarekin, eta aldaketak txikiak egiten, azkenean lortu alditugu gauza hondiak, ez? Dena azten da granjan, ez? Behiakan daude, mendia baita ere daude, eta guain dakagula ordeño egiteko robotak. Lehen zeuden sala de ordeño, guain behia joaten dira bakarra robotara badaki zein da behia bakoitza, bera egiten du dena eta dana, han egon behar da lanean, karo, sino, besteak ezin dugu lana egin. Eta gero, hartzen dugu granjatik esnea, eta eramaten dugu Gaztandegira. Eta Gaztandegian egiten dugu dena, egiten dugu alde batean gaztak, jogurrak, esnea, gazta freskoa baita, eta Gaztandegitik kargatzen dugu furgonetak, eta joaten gara salmentak egitea eta dana. Baita ere, hemen egiten dugu azokat eta, baina, gehiena dakagu asteko banaketa prestatuta, eta bezero fijoak eta dana. Dakagu astero banaketa fijoa, adibidez, egiten dugu astelenero pizka bat Araba aldera eta Gipuzkoa aldera, gero asteartero Iruña aldera, Leitz aldea, eta beste furgoneta dago egiten guaintze bertan Gasteiz aldera eta Araba aldera. Bihar dakagu Lizarra aldera, eta ostegunean Gasteiz aldera berriz, eta gero Zakana osoa egiten dugula. Eta berriz, ostiralean baita ere, pizka bat Gipuzkoa aldea, Zakana aldea baita pizkat, eta ondoko bezeroak, eta baita ere jendea etortzen dela Gaztandegira, gauzak erostera, eta nahiago dugu joatea herriko dendetara, herriko arategietara, jatetxeak, denda txikiak, talde konsumo batzu baita ere daude, Iruñan dagoela bat, gero Iruñan baita ere dago denda berezi bat, geltokin, hemen do, eta hemen baita ere eto ezarete erostea gauzak, eta gero gehiena dira herriko dendak eta dana. Dakagu esnea pasteizatuta, formato desberdinetan, gero jogur naturala, gazta fresko, da Burgosko mota bezala, baino etxean egina, eta gero bi mota gazta bat dela biguina, suabeagoa dela, eta bestea ondua, pizka bat gogorrago saborea eta textura ondigoa eta dana. Oso ezagunak dira ikustu jogurrak. Baina, guain gaude oso pozik produktu dena ekin egia ezaten. Bai, adibidez nik uste dut, esnea igo da, nahiko ondo, gaude oso pozik esnea saltzen, jendean nik uste dut poliki-poliki dago hartzen, preokupatzeko likagaiekin eta dana, eta borrokatu behar da, mugitu behar da asko, baina, uste dugula poliki-poliki gauza joaten dira aurrera, eta bai.